logela hau badakigu bere gela zela, baina badakigu bere familiak esan digulako, bestela ez dago pistarik ematen digun ezer. Badago pertsonai bat ohean etzanda eta ziurrenik autorretratua da, baina Rosak egiten zituen autorretratuetan ez zuen bere burua zen bezala fisikoki adierazten, baizik eta nolabait autorretratu simbolikoak dira. Guk ezin dugu jakin hau Rosa den edo ez, fisikoki ez dauka antzarik berarekin, ez? Horren ondoan ikusten duguna da, badagoela arantzadun koro bat eta hori loratzen ari dela, ez? Orduan da loratze irudi bat eta goian dago hain ederra den esaldi hori, berak oso modu zehatz eta kalkulatua moztu egiten duena, gurutze puntuan egindako defendatuko dut esaldia, ez dakiguna zehazki aitaren etxea den defendatuko duena, bere etxea edo beste zerbait den defendatuko duena, ez? Baina toke femenino hori, tradiziozko femenino hori ematen dio gurutzezko puntu horren bidez eginez.